Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Berotasuna. Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Elkarte hontan plater goxoak prestatzeaz gain, egiten ditugu alako kultur menuak. Eta gaur, akustiko eta elkarrizketatu bat izango dugu gonbidatu berezi batekin. Gero kontatuko dugu nola ezagutu genuen elkar. Eta tira, bakizue gure proiektu hontan musikaz astea gustatzen zaigula. Beraz, mesedez, txalo bero bat gaurko gonbidatuarentzako, Jon Gurrutxaga. Betirako itzak emanez elkarri Mugaz handikoa zirenitzen jabe Beti ereko ez garela jakin gabe Denborak egin gaitu hitzaien irabe Ietzen lauz eskatu nahi dizu Izan gaitezke zuni da baita gu ere Nahi nuke orain gaur bihar inoiz Gure mundua gaindituko duen ezer gabe Escuches entzi behar zaitu Letra xez miatuz joan nahi Zure barruan galtzeko astia duz Aurre eskuekin dela adagatuz Ietzen lauz eskatu nahi dizut Izan gaitezke zuni da baita gu ere Nahi nuke orain gaur bihar inoiz Gure mundua gaindituko duen ezer gabe It's lauz eskatu nahi dizut Izan gaitezke zuni da baita gu ere Nahi nuke orain gaur bihar inoiz Gure mundua gaindituko duen ezer gabe Ietzen lauz eskatu nahi dizut Izan gaitezke zuni da baita gu ere Nahi nuke
Eskerrik asko. Ordena aiztu jata, moia behirut. Aiztu jata. Esango izkizun ni bestela, Bai, bale. Bai, ese. Apuntatuta dauzkat, así que... Bueno, duela 2 ordu gaudela hemen, baina grabaketarako, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko. Zemuz? Ondo. Bueno, demagun norbait iritsi dala honea, ez zaituena ezagutzen, eta nola ni oso txarra nahi zen aurkezten jendea, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Nire burua, bueno, Elgoibarko mutil bat, 55 urte, 55 urteko mutila. Mutikua. Eta hori, musikaria, musika bere pasioa dena, ez da musika pasioa, eta horrez gain, bueno, aita ere bai, bikote, eta gero beste lan batzuk ere itxitxu ere bai, diru pixka dira bazteko, eta hori. Eta nola hasi zen pasio hori? Musikarekiko pasioa? Bueno, txikitatik, nik beti esaten dut nire lehenengo instrumentua ahotsa dela. Umetatik abestu izan dut. Eta gero ja pixkat zintzanien musika eskolan eta gozaie, bueno, instrumentu bat aukeratu behar zegoen, eta haitxak goratzen ez beti izate zidala, saxofoia, joan politxa, eta bestietan, eta saxofoia politxa, baina bateria gehiago gustatzen. Eta zintzen perkusioa ikasten. Bai saxofoia eta bai bateria bizilagunentzako da. Bai. Gure bizilagunek egisa esan, kiston meritu eukibute, orain gutxiago, bueno, orain ere bai. Bai, lehen gehiago. Eta hola, bueno, txikitatik hasi nintzen perkusioa ikasten, bateria, da gero taldeetan hasi nintzen, nire lehenengo taldea izan zen Arima Beltza, hor blues rock talde bat zen. Eta horrela, kateatzen joan gara proiektuak eta abeslari bezala, bateri jole bezala, eta orain duela ja urte batzu, bakarka ere banabil. Goratzen dut, izan genuen lehenengo elkarrizketan, telefono, edo lehenengo kontaktuan, esan izula, bueno, rock heavy olako mundutik zentozela, ni Arima Beltzak ezagutzen nuelako bigarren diskatik aurrera. Eta egia da, bueno, elkarrizketa hau prestatzen lehenengo maketa edo epe hortan, bueno, entzuten edo analizatzen, esan, ostras, lehenengoa baiztala oso blusa. Bai, oso blusa. Bai, heavya, a ber, nik... Nire akatxik izan daiteke, hori? Zuzentzera. Gainera ez zitzaizun gustatu. Bueno, a ber, ez pasatzen, nik Iron Maidenetan hori zian behin entzuten dut, eta bestu izan dut, lagun heavy pillo dauzkat, orduan, amen ere, bai. Baina, beak melena gehiago dauzka. Ni melena, bai, eta orain motza daukat. Baina tipikoa zen, bai, nik gainera, naukan melena, titiraino. Baina, kuriositate iruz egiten, bueno, kuriosio egiten zaiana da, nola Arima Beltzak oso gazteak zineten, eta bluesa, ez dakit zergatik ikusten dut gauza heldu, karo, dramatikoagoa da, orduan, zerk egin zintuzten blues mundu hortan hastea? Gitar jolea eta ni ginen pixka bat, Aitorretan ginen pixka bat sortu genuenak taldea, eta biok ginen oso fanak blues musikaren oso zalea ginen. Bestiak pixkat ekarri egin genituen gure terrenora. Eta zerk, nik anaia nagusiagoa daukat, 10 urte nagusiagoa, eta, bueno, berak ja rock setenteroa, 70ko hamarkadako rocka, bluesa entzuten zuen bai, eta gero nire osabak jotzen zuen ere bai, bateria talde baten, 70ko hamarkada maieran, eta, bueno, bere eraginez eta bazegoen disko horiek banituen pixkat eskura edo, eta ez dakit, horrela hasi ginen, niri bluesa gustatzen zitzaidan. Ni institutuan rara bizuan itzan zentzu horretan. Nire lagunek entzuten zuten Metallica eta Nirvana, eta nik entzuten nuen Robert Johnson eta Led Zeppelin. Orduan, bueno, gero juna izirekitzen pixkat, orain entzutu denetarik. Baina orduan bain itzan pixka bat. Eta holan, Aitorrere oso salia zan bluesana, eta bisaka hasi ginen ensaiatzen, eta hori, eta gero bestiak
esaten geni, baina blues talde bada, Eta, bueno, Osaba esan duzu, nor zan, zure Osaba? Bueno, nire Osabetako bat. Nire Osaba, Luki, Luis Arakistain, zen bateri jolea zen, Expresión Sonora izeneko talde batean. 79 urtetik, 71 edo 2 urte egin zituzten bakarrik izen horrekin, eta gero bertako bi partedek sortu zuten koska. Elgoibarren, Euskal Herrian historian roka euskaraz egiten hasi zen lehenengo taldeetako bat, Niko Txartekin batera eta Errobirekin batera. Garai hartan 75ean edo argitaratu zuten lehenengo diskoa koskak argitaratu zuen euskaraz. Eta nire Osaba zen horren aurreko taldeko partaidea. Bateri jolea eta asko maitzen aban pertsona eta berakin ere kan harreman hori eta berak ere sartu zian pixkatarra bateria jotzeko. Hori esan nahi zuen, bera izan altzaen zure, arra sartu zizun printzipaletako bat. Haietako bat, azkenian nik Osaba gogoratzen dut ikusi nabala, 86an nik 8 urte nituela, orduan Elgoibarren baziren bi zinema, gaur egun daukaguna, Herriko Antzokia, eta beste zan Odeoia, eta orduan zazpiki irratirako hango herriko irrati librearentzako eman zuten emanaldi bat, Expresión Sonorak, baina urteetan elkarrekin jo gabe. Eta nik gogoratzen dut 8 urte nituela eta galitu nintzala inpaktauta, ikustia jotzen, gero nera nahiak grabatu zuen gainera kaset pirata bat hor, publikotik, eta gero entzuten genuen hori. Eta gero entzuten genuen hori, eta orduan, Osaba referentzietako bat. Beragatik ikasi zenuen bateria? Ez dakit, beragatik eukiko zaban eragina hori dudarik gabe. Posible. Eta badira, erabakitzen dezunean, bateria jo nahet, edo, perkusio ikasikoet, baina, ez dakit zer iritsi izan lehenago, bateri bat erostea edo perkusio ikastea? Ikastea. Erostea aurreztuta gero, erosi nun. Eta hor ez dakit gomendatzen zizun, erosi tipo ontako bateria, ni ez dakit zer bateria inguruan, orduan gidatzen zizun pixkat. Irakasleak, diozu, Osabak. Ez esan nire bidea egiten latzen zian. Gaina Osabak jotzen zuen bateria, baina gero taldea utzita gero ja etzun joten. Elkartu zian gerora, eta gero gainean nik eurekin abesteko aukera eukinaban urte batzutan, ez tegizu urtetan elkartu zian berriro, nila gaztia nintzala. Ez ume bat nio desan. Eta urte batzuko nintzen berakin abesten, ez etzan gainera olako, premier bat edo, ez dakize edo, ez etzan. Zuari Mabeltzaken ahotsa eta bateria zinen. Lehenengo diska baizala oso bluseroa, baina bigarrena oso elektrikoa. Hor dago salto bat, askoz rockeroagoa, askoz elektrikoagoa, batez ere elektrikoa, gitarren astun hori notatzen zen. Aldaketa hortan, gero ere bai, uste aurrera pasazinela, abestera bakarrik, aldaketa hori nola somatu zenuen, gizarteak bidali zintuzteten aruntz, ikusten zenuten roka zela Euskal Herrian eta hobetez zela hori, edo zer? Ez, naturalkin genuen gauza bat izan zen. Azken batean guk blues entzuten genuen, baina gure eragina handi bat zen 70ko hamarkadako blues taldeak ziren. Inglaterratik etortzen ziren, Inglaterra o Irlandatik etortzen ziren taldeak. Cream edo John Mayall, Led Zeppelin ere, Led Zeppelin blues, folk eta asko dauka, baina rockeroa da. Eta orduan guk nahazte horretan genbiltzen. Johnny Winter ere amerikanua da, baina blues rocka egiten du, elektrikoa da asko. Orduan guri horrek eragiten gintuen asko, Orduan hortikan etorri zen. Eta segurazki azkenengo diskoa pixka gogorragoa iruditzen zaizu, produkzioa ere gogorragoa izan zen, eta behin Arima Beltza eta zure proiektu pertsonan sartu horretik, egon zala beste talde batzuekin kolaboratzen. Ez dakit zein etorri izan, Arima Beltzak ondoren? Uek. Ere bai pixkat elektrikoa, antzeko bidea daukala, zeren, gero ikuste duzu zure diskografia edo, eta bai daudela lan batzuk akustikoagoak bezala, orduan ematen du, zoazela blueserantz
jute zeala rockerantz elektriko, eta gero itzultzen zerala erdibideoko batetara, eta hor jolaste dezula. Azken finean da, beste proiektuetara moldatzen zera, zure alea jartzen dezu, zu momentu horretan igual zaude rockeroagoa eta orduan aportatzen dezu rock puntu hori, edo ez, edo nola dijo gauza? Bueno, hori izan zen, keu eta biok ezagutu ginen Ondarruko musika eskolan. Bueno, lehengo aldia, Ondarruko musika eskola zen, baina markinean ere ematen genituen. Irakasle ginen. Biak. Berak gitarra ematen zuen, eta nik bateria eta perkusioa. Eta gogoratzen naiz, elkartu ginala, lehengo aldiz ezagutu nuela la pertsona izan zen markinen. Markinen ere ematen zituen, musika eskolak markinen klase batzuk ematen zituen, Ondarrukoak. Eta hola ezagutu ginen, eta bestia, berak bere bakarkako ibilbidea hasten hasi zen orduan, bai, lehengo barekin zebilen, eta denbora batera elkartu ginen, berak trio bezala, kolaboratu nuen bere disko batzutan, instrumentalak ata zituen lehengo biak, guek bezala. Eta orduan instrumental horietan baten grabatu nuen bateria eta hotxa, eta beste batzuetan bateria bakarrik. Eta gero bururatu zitzaion trio bate osatzea. Mikel Akestaini eta berakin bat. Eta oso rockeroa, baina beste rock bat, ez dauka zerikusirik blues rockarekin. Modernoagoa da, eta nik egia esan asko ikasi nuen hor, ze nik bateria jotzen nuen ere bai oso lehen bezala. Nire disko referentziak zian, Led Zeppelin eta John Mayerrek jotzen zuten moduan, edo Fleetwood Mac, eta horrelakoak, orduan ja beste agresibidade puntu bat eman behar nion, eta gogorragoa zen, da, bai, rockeroagoa, baina moderno, orduan egokitu behar izan nintzen, baina gustura, eta bai, ni egokitu iten proiektura eta kantuetara. Niretzat hori egin behar da, pixkat egokitu kantura eta proiektura. Eta zaila da musikaz ere asko ez dakianez, musika egiteaz, bateriatik gitarrara pasatzea, badago, ze askotan kontatzen da, pianoa eta gitarra oso ezberdinak diren arren, aukatela logika bat antzekoa. Ni ez dudana hori dominatzen, baina bateriatik azkenean dala erritmo jarraipen bat, edo markatzen duena erritmo bat, pasatzera melodiak sortzen dituen herramienta batetara, instrumentu batetara. Nola egiten da hori? Erresa da, zaila? Ni perkusioan ja melodia egiten nuen xilofonoa jotzen. Enuen sortzen. Berdina. Enuen sortzen, partiturak jotzen dituen, baina melodia egiten nuen. Karo, egia da, egiten dizuna zerak, gitarrak ematen dizu soporte de euskarri harmoniko bat. Ja, akordeak jotze dituz. Xilofonoan egin dezakezu, baina lau baketa bia dituzu, da, komplikatu da. Beste mundua da, baina nik lehenengo akordeak ikasi nituen ikastola. 14 urtekin, zegoen tailerra batzuk makramea aukeratu zuten, beste batzuk ezagize. Eta nik aukeratu nuen gitarra, zegoen Kristina izeneko irakasle bat, eta Kristinak erakutsi zizkigun lehenengo akordeak. Da gero ja ez nuen jo gehiago. Baina beharra sentitu nuen, momentu baten beharra sentitu nuen sortzen hasteko nik gitarrarekin. Hori, ikastolan esatezu, ikastolako ordutegi barruan? Edo zan extraeskolarrak? Ez, ordutegi barruan. Jode, nahi txirula erakusten ziaten. Bia, venga. Baina hau zan autazko bat, ez dakizen barra maian izan zan. Uste laugarra maian, laugarra, 6garra maian. Ze suertea. Bia, eta horrela sortzen dira musikariak, arro hori sartzen. Ikastolako frontoen Aitor mena joen unor. Batzu txirula josuten, baina nik gitarrako. Bueno, diskografian jarraitu aurretik, urrengoa bestira pasatzea gomidatuko zaitut, eta desitxuratuz omen da. Vale. Omen da. Ezaren irudi hutsak retratuetan azkena areazko Goliat bat ustez zena ahoak letran larriz bete itzez izaki gardena desitxuratuta biluzik laudela dioena
arte letra larriz arro-erroturik dena desitxuratzeko beldurra zur muinetan duena desitxuratu desitxuratu zure irudiko ez dut nahi itxuraz beste gen nahi dut irudizko tiranoetatik urrun bide berri bat urratu hangekartoiaren ligabeko argazkietan lehena begiak makal izan arren begiradarne duten zain nazazu desitxuratu zain nazazu desitxuratu zain nazazu desitxuratu zain nazazu desitxuratu Ahaztu zaileno galdetzea. Ahaztu zail neri letra. Baina, bueno. Esango ez bazen, hori oso ondo gelditzen zan. Ahaztu zait, bueno, bi gauza esatea, orain pentsatzen egonela, ez dakidala, aurkeztu nahi dituzura bestiak, edo kontatu zerren ingurua doazen, edo... jendeak hartu dezala... Bai, neri hori, egia esan hori gustatzen zait, Hau... Xabi Lasak idatzitako letra bada, Xabik urretxu barra da, Xabi, lankide izan dakoa, bere garaian eta lagunak izaten jarraitzen dugu, eta bai, askotan jotzen dut beren garen gana letrak eskatzen, eta bere letra bat zapustu dut orain txaputan. Hortan gero sartuko gara. Sorkuntza prozesu inguruan gero hago sartuko gara. Beste gauza bat astu bana, da... Bueno, ez dakit lehenago ezagutzen ginen edo noizbait topatu genuen, baina bai pandemia garaiko alako kontzertu berezi batean ezagutu genuela elkar ja hitz egiteko, eta bar, Ekirrok, mendikan goraintzia kriston jaialdia izan zelako. Imaginatu pandemian ondoren, uda, zan, olako zerbait. Gero egia freskatzen zula, orduan, eguraldi hona zeon, baina gero iruntzean bai fresko egiten zula, orduan ez dakit zehazki iraila zan. Igual iraia edo, bai. Baina, bueno, imaginatu, kontzertua gertu egin ezin daitezke momentu batean, jarri zituztela plaza batean, mahaiak, denbora sartzen zenuen tiketa, eta bertan bazkaldu zenezakeen, 3 kontzertu ikusiz, 4, DJ bat eta 3 kontzertu, eta oso giro atsegina egon zen arratsalde bat izan zen, denak hor, elkarri, gerturatu gabe baina, tio, superrondo, eta azkenean da jaialdi bat, zein eguzki panela jartzen dituzten, eta horrekin elektrifikatzen den kontzertua. Entxuferi gabe. Orduan, hemendik goraintzia, kriston lana dalako. Eta bertan, eta gaude hitz egiten 2020ko uda partean, nahi balen maezu honea etorri, ja pasadia 3 urte terdi, pixkat da jendeai esateko, imeiak iristen zaizkigu eta igual ezin dugu lotu biharko zure kontzertu bat, baina 3 urte terdi pasadia eta bira, azkenean, hemen zaitugu, beraz eskerrik asko. Eta pixkat ere bai pazientzia pixka bat idazten diguten guztioi. Baina, bueno. Pixkat biografian jarraitzuz, edo
zure diskografia jarraituz, ueken ondoren, Hurbil Artolarekin hasi zinen lanean? O... Beste proiektu batzuk egon dira, tartean, Andrakan, adibidez. Egia da. Diskori etxean dut, bai. Eta, bueno, ez dakit Hurbil Artola esatez, bai, bertako Loreostoak adibidez. Belarrostoak, barkatu. Bai. Joder, nola nago, gaur, hasi aurretikan esan diot, gaur nago, Belarrostoaken bai oso proiektu berezia zala, eta zuri utziko dizut aurkezten, ze ni gaur, bueno, aste hauetan deskurritu eta flipatu, no, pila bat. Belarrostoak da Txomin Artolaren disko bat, bai? 78an argitaratu zuen disko bat, eta oinarrian ditu Walt Whitmanen poemak, da New Yorkeko poeta bat, aspaldikoa, eta 78an argitaratu zuen, bere garaian disko garrantzitsua izan zen, da gero gainera disko mitikoa izan da belaunaldi batentzako, eta Hurbili eskatu zioten Loraldia izeneko poesia jaialdian, Bilbon, ea berrikusiko zuen disko hori, berak nahi zuen bezalaxe. Eta orduan, deitu gintuen lagun batzuk, eta elkartu ginen talde bat, eta egin genuen izan zen disko hori bertsioneatu. Orduan, disko osoa berriro sortu. Bueno, moldatu, esango dugu. Eta orduan jo genuen Loraldian, egun horretan Amaia Lasa getariarra egon zen errezitatzen ere bai poemak, eta pixka bat berarentzat zera egin izan zen Walt Whitmanek. Eta, karo, egin genuen lan hori hor gelditzea, iruditzen zitzaigun pena bat. Eta orduan bururatu zitzaigun diskoa grabatzen. Eta orduan, disko horrekin hasi ginen, eta pixkat, oraindikan jarraitzen dugu diskoa aurkezten zuzenean. Eskerrik asko. Ze, ni esan barizun, ez nuen ezagutzen, Txomin Artola bai, baina ez Belarrostoak, gaur nabil. Eta lehenengo gauza, 78ko diska bat izanik, oso, ez dakit moderno, baina bai oso berezia dela, ez da 78ko mentalidade horrekin imaginatu dezakezun soinua, Euskalako, ez dakit nola izan holako... Nola da hori? Zer da, australiarra instrumentua, ez dakit, estatu batu edo... Badauka, ez dakizea. Dauzka, soinu batzuk, kaskoekin entzun da, ilunetan, jute zaizu soinuak alde batetik bestera, flipanta iruditu zitzan, eta gero, egin zenuten bertsioan, eta barkatu baina, ere bai, eman zenioten soinu aldetik kriston giroa, abesti guztiei, beretan gomendatuko dizuet entzuteko abesti bat eta gero bestea, diska oso bat ordez, oso esperientzi berezia dalako, eta niri gustatu zait pila bat, egiten. Bueno, nola gaur zutaz gauden hitz egiten, bauzkazu beste proiektu batzuk, Bluebeard eta olakoak, diara gehiago bertsioen munduan sartuta, nola? Horre lehen aipatu dudana izan da, Andrakan hori sortu zuen, proiektu hori sortu zuen Iban Urizarrek, Amorante, Amorante bihurtu aurretik, eta hor jotzen nuen bateria eta hotxa, koroak egiten dituen. Eta gero, justu hor nire bakarkako kantuak eta sortzen ari nintzen, eta Jonan Sugramas izeneko proiektua sortu nuen, oso rock setenteroa egiten, eta utzi egin nuen talea, eta gero beste proiektu batzutan egin naiz, Patxi Zabaletakin bateran, lagun minan Patxirekin, Bikustik izeneko proiektua daukagu, hor biok akustikarekin joaten gara, eta bersioak egite ditugu Rolling Stones, Beatles, eta holako danetarik itzen dugu. Rock akustikoa. Rock akustikoa da. Eta gero beste Bilboko batzukin, Bluebird izen dana, hoiekin iten dugu blues gehiago, baina bersioak ere bai. Gaur bronka bota diot esatean, Bluebeard egitan Spotify zoraz edo Bandcampera zoaz jartzen duzu Bluebeard eta gertzen zaizkizu 100 talde, da barbari bat, eta identifikatzeko zeintzu zineten zuek ezinezko egin zait. Bai.
Esaten nizun moduan, bada Bluebird da proiektu bat, gitarjoleak Gonzalo Portugalek sortu zuen, bera oso gitarra ez da oso ona da, eta bere bakarkako proiektu daukare bai, eta sortu zuen pixka bat, jotzen jarraitzeko, eta bakarkako bere kantuak ezin dituenean aurkeztu, ez direlako boloak ertetzen edo, lagunekin elkartu eta blues bersio batzuk egiteko, orduan segurazki ez zuen burua gehiagik jango. Eta izen hori jarri zen. Goratzait pixkat, Joudirekin pasadana berdina, Joudi Bluegrass, da izen bat, bai, nahiko normala, nahiko habituala, eta gero identifikatzeko eskerrak berai jarri zutela Joudi Bluegrass, eta ez bakarri Joudi. Jaudi asko dago dira. Gero zan Jaudi SS, edo, Facebookean eta hola zian, Jaudi Donosti, Jaudi San Sebastián, hola. Bueno, San Sebastián ez dakit, baina zan Jaudi SS. Igual hemen sartzen nahi. Eta bertan bai kolaboratu duzu? Bai, diskorako justu Hurbilek sortutako kantu bat zegoen, disko horretako euskaraz egindako bakarra zen, eta deitu zidan abesteko, eta bai, bidean zehar, nola, bai. Baliteke. Euskaraz dagoen bakarra da. Bai, egia da gero konturatu zirela, kontzertuak emanaz, ze exito zuen beraik egin zituzten bertsio batzuk euskaraztuz, eta esan zuten, igual gure bidea hemendik handa, eta orduan hartu zuten berein lehenengo diska, Jaudi Bluegrass diska, eta egin zuten osorik berriro euskaratuz. Beraz, ere bai gomendagarria, lehenengo diska entzutea eta bigarrena, eta ikustea aldeak, eta hemendikan goraintziak, zeren kriston lan egin dute, hemen izan genituen, ere bai, orain dela, aspaldia, 2 urte, hola. Urrengo abestira pasako gara, zure bakarkako proiektuan sartu horretik, eta, bai? Bai. Ingelesezkoa. Ze nia aste bali bat izaten, wrinklet, no sik, paso. Bai. Bai, hau komentako izuet, pixka bat da imperfekzioari gora zarrea, pixka bat. Beti gabiz hor perfekzioaren bilaguaz dana ondo inbida dugu, eta bar. Eta, batzutan, akatsak egitea ez da zer pasatzen. Eta pixka bat, ez esartzeko, ez burua ez matxakatzeko, ez, gaizki egiten ditugunean gauzak, eta da pixka horren ingura litza egiten daban kantua da. Eta hortik, wrinkled shirts and jackets dela... Horrela esaten da. Alkondara eta jaka zimurtuak. Horre, plantxagoa benator. Chance for a stumble, no place for mistakes. Why do I have to be ahead of the race? It's asking too much. I'm going insane. I'm escaping and hiding, but I'm caught again. Let's wear wrinkled shirts and jackets, wearing blue jeans and old shoes. Let me sing out of key some verses, 'cause I can't go where there's blue. 'Cause I can't go where there's blues. Doing things right seems not enough. Finding satisfaction for me is really tough. It's asking too much. I'm going insane. I'm escaping and hiding, but I'm caught again. Let's wear wrinkled shirts and jackets, wearing blue jeans and old shoes. Let me sing out of key some verses, 'cause I can't go where there's blues. 'Cause I can't
Clothes were wrinkled shirts, shirts and jackets. Wherever blue jeans and old shoes. Let me sing out of key, let me sing out of key some verses. Clothes I can't go with the blues. I can't. I can't go with the blues. I can't. I can't go with this blues. You gotta believe me, babe. I can't go with this blues. I can't. You gotta believe me, baby, baby, baby. I can't go with this blues. I can't. Gero txalo asko eman behar dira, ongi etorriak izan daitezela gure imperfekzioak. Gure imperfekzioak besteak beste ekarri gaituzte. Ni inkonstiente badaiz eta hemen hau. Bueno, ezakit zur, gitarra, bateria ikasi zenun, ahotsa, noiz behin landu ezu, edo ja da zu etxean bainu gelan egiten zenun entsaioetatik. Uzakit, beti esaten delako, bertako akustikoa. Nire bainu gelak ematen du bakarrik, nire ahots zakarra amplifikatzea, que no sirve. Landu dut pixka bat, bai. Lagundu dut, bai, bere garaian egon itzan hor, ikasi nahian hor, nahi nun... musikenen sartzean nahi naban, eta frogak egiteko jasa ikasi beharra zegoen, musikenen jasa ikasten da. Eta orduan ez ahotxerako. Ahotxerako. Bai, eta orduan horra zen nintzen pixka bat ikasten, batez ere jasa. Ez hainbeste teknika eta hola, ahotxerako, nire dut esan, ez teknika. Ba ikasi nuen jazz vokabulario, esango dugu. Eta orduan garai hartan bai honitzen pixkat ikasten ahotsa. Baina bestela ez. Ez dut ikasi. Izan da, korala eta hori, bere garaian solfegon eta hori bai. Baina garai horri ukinaban, pare bat urte edo, ikasten honitzala pixka bat, baina batez ere esan, hori jasa ikasteko. Jasa ikasteko, nahi naban, kasi, ikasketa superior batzuk egin edo, baina, zaila esan sartzea da nitza sartu. Hor, sartu ezinelako ikasi zenun bateria? Horik askoz gerotxo izan zen. Berandu hago? Bai. Ez que, joder, nien sagutza... Ja, abestu diskoak grautan ituen, eta hola, bai. Hasi nintzanian pixka bat teknika hori edo ikasten, jaseko mundu horretan sartu aurretik, abesten nioen, aspaldi. Bertan sartzeko izan bardezu hona, ez urrengoa. Osa, musikenen edo zer gauza egiteko, bai gitarra, bai bajua, bai, izan bardezu, ezagutze ditualako bertako batzuk, eta bai, bateri jole izateko eta bar, sartu barezu nivel batekin. Bai. Eta maila handia, eta gero gainera, oso jaseroa da, tordun da. Bueno, beste gauza batzuk ere ikasi dituzu, kazetaritza? Bai. Eta horrek nondik eraman zaitu? Kazetaritzak eraman hau, lehioan ikasi nuen, lagun asko egin dituen bertan, gaina lagun, nik uste unibertsitatean eta beti gelditzen, nik uste laguna onak egiten direla, ez? Ez ikasketen gatik, baina, bai. Bai, hori da, bestela. Lehen ikusi dut hor, liburu bat, Mikel Lauaren komikia. Komikia, bai. Eta Mikel Lauan ikusi nuen, behin bakar ikusi nuen, eta han izan zen, lehioan, osake, bueno. Kasi ez dakite asko egin genuen, baina hasta azken kulturalak ondo, zede. Eta, beste, bai.
bai, kazetaritza ikasi nun, eta noran eraman hau kazetaritzak, irratian egon nintzen bere garaian lanian. Gaztean? Gaztean, bai, Euskadi Gaztea zen, orduan Euskadi Gaztea zen. Zenbat demoraz? Egon nintzenan, ordezkapenak egiten nintzen. Ez dakit zenbat denbora. Ze tartekatzen nuen, udak, aste santuak, beste noporrak. Eta horrela ibil nintzen denboratxo baten, eta gero tartekatzuen telebistan izan nintzen lanean, eta argian ere egon nintzen, kolaboratzen, reportajeak egiten eta, bai. Eta telebistan ze saiotan, zer zeuden atzean edo kamara aurrean, bai? Zertan? Nere melenekin, noraino? Zertan? Reportajeak egiten dituen egon nintzen, programa ezberdinetan izan nintzen, baina haietako bat, praktiketan egon nintzenean, karrera maitzen, bertara ditzen zen programa bat, veteranoek agian esautuko duzu. Eta ez hain veteranoak barkatu. Bueno, ya veterano. Hor, egon nintzen, reportajeak egiten eta horrela, eta gero, este programa batzutara izan nintzen, gero nintzen programa baten horriak kamaratzean, superinteresgarria zena, ukomeria ditzen zen, eta horre egiten genuen, arte eszenikoen inguruko programa zen. Antzerkia, dantza, musika pixka gutxiago, batez ere antzerkia eta dantza, eta orduan oso interesgarria zen. Farandulako ontzat, guai. Bakarrik botatzen zutela gabeko 12etan, edo. Bai, jende gehien ikusten, eta batez ere kultura, programa kulturalak, goizeko ordu txikitan. Hori pixkat, hortan hobetu dute pixkat. Hor notatzen da dela betetzeko orduak eta, bueno, ez dakit, kuriositatea sortzen zaize, behin Jarri Bartz esposatzen zerala, kamara baten aurrean, ez dakit horrek balio dizun gutxinez lotxa galtzeko, edo irakaspenik ateratzen duzun momentu horietaz? Bai, pentsatzen du baietz. Bai, publiko aurrean jartzen zarenean, ezberdina da baina. Jartzea hemen jotzen edo kamara baten aurrean. Kamara hor dago, baina igual honek nire gehiago. Bai? Igual, bai, Kamara, kamara dago bakarrik eta kamara operadorea eta audiokoa agian, baina... Bai, baina... Ez, lanean, lanean, kasetari bezala agian bai, kasetari bezala agian bai. Ez dita enbeste, ez zidan ematen, garai hartan gazteagoa nintzen ere bai, gazteagoa zerenean zezen basea, zentzu horretan. Ja igual emango zidan, ez dakit, baina momentu hartan ez zidan ematen. Egia dago hemen kamara kurrun jartzen ditugula, jende asko sentitzen dalako oso. Bueno, hau formatu berezia da, musikari asko ez daude ohituta abesti eta elkarrizketa eta batez ere biak batera emateaz eta batez ere kamarak eukitzea, horregatik hasi ginen jartzen oso urrun, jendeak ez ikusteko eta beraiek ez, karo, metro batetara izango bazen ditu posaturi sentitu zaitezke, edo beste batzuk ez daudenak ainutua, edo hastapenetan daudenak, bueno, Bai, normala da. Baina esaten dute, kasetari bezala etzian holan, zea egiten. Musikari bezala gehiago egiten dit, kamerana. Kamerarena, bai. Vale. Igual, errestasuna okazulako jotzea bai, ondo da, publiko artean aurrean, baina kamarak gaur egun gaia joetan agertzen da registratu eta horrela da... Eta... Kazetaritzaaren artean ere bai badago idaztea, eta liburu bat atera zenuen, ez dakit nola... Proposatu zizuten, zu bilatu zenuen hori, nola dijoa gauza. Proposatu zian, zure atzean dauden biek proposatu ninten, zidaten. Galdetu behar diegu beraiei zergaitik. Ez dakit nahiko duten komentatzia. Xarra? Bota. Mikrotek seguro entzungo dara. Ja, hor daudela. Zergaitik proposatu zenieten berai liburu? Musikarekin zer ikusia zuten poltsiko liburuak ziren, eta bueno, bastakit, Ion kasetari izan da, txukun idazten zuen, jakinduria zeukan horretan, eta bueno, proposatu genion, Led Zeppelin edo horrelako baten inguruan idaztia. Eta beste bat aukera. Hori zan nire ideia, zan, proposamena esate dizute Rory Gallagherren inguruan egingo alzenuke liburu bat, edo zu esate dizu. Neri figura hau gehiago gustatzen zait. Nik emanion buelta. Eta, bueno, ja bide batez, xarra da Gaztelupeko txakeko
partaietako bat, ubanekin batera, mendagoela. Eta beraiek hori xarrak ondo esan da bezala, aizian poltsiko liburu batzuk biografiak ziren liburuak argitaratzen, eta denetarik zegoen bat artean Eskizabelek idatzi zuen ere bai itoitzen inguruan, eta beste jotakien inguruan ere bai idatzi zen, eta bar. Eta xarrak esan zian, Led Zeppelin edo, eta nik izan da, Led Zeppelin oso salia naiz, ez? Baina iruditzen zitzan, Jimmy Pageen gana ezingo nintzen da, heldu. Edo Robert Planteri telefonoz ezingo niola deitu. Zaila iruditzen zitzan, agian bai, baina behar nuela norbait agian apalagoa zentzu horretan. Apalagoa, bai, nola bait, ez? Eta orduan buruatu zitzean, Rory Gallagher gitar jolei irlandarraren inguruan, zerbait egitea, biografiatxo bat. Zergaitik, bera? Oso zalea naizelako, alde batetik, eta bestetik, esaten nuen bezala, irlandarra, korkekoa, ez, historian ere ez da izan superstar horietako bat, oso ezaguna da musikarien artean, gitar joleen artean batez ere, baina Led Zeppelin esaten duzu eta mundu guztian izarrak izan zian da. Igual Rory bai izan zen garrantzitsua, baina beste zea baten, ez? Beste plano batean zegoen, eta igual zentzu horretan, igual beraren gana nola baiteltzeko aukera eukiko nukela pentsatu nuen. Edo beraren gana ez hilda zagoen, baina bai igual bere taldekideen batena, edo elkarrizketaren bat egiteko, eta pixka bat ez egiteko biografia huts bat, hartu bibliografia bat, liburu ezberdinak, eta nik nire laburpen bat egitea, ez? Eman nahi nion nire ikutua. Eta orduan horregatik aukeratu nuen hori. Kemena eta leialtasuna izan hau liburua, espera bat ezin izan duela irakurri, baina bai jakinda liburu hau idatzi zenuela, bai ikusi ditut bideo batzuk, non igual zure kontrako evoluzioa somatzen dudan, hau da, zure lehenengo diska oso blueseroa zan, eta gero, elektrikoagoa, eta gero akustikoagoa, eta analogiko, ez dakit mugitu zea gehiago, eta bera somatzen dut, lehenengoan, ikusiet, abesti bat, 10 minutako luzapenarekin, luzatzen zutela eta zuzeneko batean, eta oso rockeroa zala, eta izerritan, eta publikoan artean, eta bar, eta gero bai, 89an edo ikusten duela oso blueseroa. Oso blueseroa. Orduan, ze fazetak erakartzen zaitu beragandik, zergaitik, eta liburua idatzi aurretik, zenuen, justu, pasarte bat edo ezagutzen zenuen, eta esatet, hau kontatu nahi dut. Ez naukan buruan olakorik. Nik nahi nuena zan, nik banekien Rory egon zela Euskal Herrian jotzen. Led Zeppelin ez da egon Euskal Herrian. Robert Plant orain dela gutxi egon da lehen aldiz Euskal Herrian eskaintzen kontzertu bat. Betxu zenbat urte ditun Robert Plantek, eta lehen aldiz egon da Euskal Herrian jotzen. Donostin. Eta Rory non jozu? Eta Rory jozuen, 74an Irunen, ez barkatu, 74an Donostin, 75an berriro etorri zen Donostira, 79an etorri zen Irunera, eta 86an egon zen Hendaian eta Lekeition. Orduan hor pixka liburua nere egin ezaken nolabait. Pixkat ikerketa pixka bat egin, kontzertu egin inguruan hitz egin, eta hori da egin nuena pixka bat nere terrenora eraman, edo, nere terrenora, Euskal Herrira eraman nuen. Eta orduan egon nintzen hitz egiten, kontzertu horietan egon zen musikariekin egon nintzen berbetan. Tartean Txomin, lehen aldiz, orain ja, esan dezaket, konfiantza dokara nolabait, Txominekin orduan ez ginen ezagutzen, Hurbiletara ez ginen ezagutzen. Txomin deitu nion? Ateloneroa? Ez, Txomin egon zen, 79an ikusten. Ikusten, orduan deitu nion, da berak abez esperientzia eukizuen, Rory ikusten, Mikel Lauari deitu nion, egon nintzen, bera 74an egon zen ikusten Rory Gallagher, orduan, aipamen guzti horiek eta musikari horiek guztien aipamenak eta iritziak daude kontzertu horien inguruan. Orduan badaude kronikak. Gustazo bat izango da irakurtzea. Tira, urrengoa bestira pasako gera eta nola txuleta erabiltzen da? Eta gero gonitzen, ja gaudela, komentatzen, gero gonitzen, bere anaiarekin egon nintzen, elkarrizketatu nun bere anaia, eta elkarrizketatu nituen bere bateri jolea, bi, eta harmonika jolea ere bai. Batzu pertsonan da ez batzuk telefonoz. Niretzat izan zen... Zuretzako igual zen
Zan un puntazo. Idolo batetara iristen den oitako bat, edo, miresten dezuna, baina urruntasun batetatik, edo... Bueno, entzako izan zen kristona, ze pentsa ba, lehengo alizkuten itzala Londresera, eta joan nintzen bakarrik, elkarrizketa batzuk egitera. Bere nahiak erekin egon nintzen, harmonika jolearekin, eta entzako hori izan zen, 90 urten euskan. Inglesa bai, baina, bueno, orain hobeto hitz egiten dut. Nortugan ez ainondo. Ni baina hobeto lasai. Eta pentsa, hola, anekdota bezala, goratzen naiz, kartu benitzen harmonika jolearekin, Mark Felhamekin, justu Lekeition egon zala jotzen, Mark, eta keski kalkulatu nuen. Beti bezala berandu heldu nintzen. Eta hartu naban autobus bat, eta txoferrari izan nion, Victoria Station, you tell me, eta, bera, yes, no, don't worry. Ba, hori non? Londresen. Ah, vale. Victoria Station da, ondixa. Nik, pentsatzenan igual, tipo, ebarko parada bezalagoa izango zala. Eta ni hor, pasatzen zean 10 minutu, ja berandu, no, ja, Victoria Station, En plan de berarita, yes, don't worry, berako lan da. Alako baten heldu ginen Victoria Station da super ondixa. Eta, bueno, esan nahi, claro, txoferra esango, hau nondik etorri da, hau? Victoria Station abixatzeko, eskatzen, Victoria Station da, Donostiko estazioa, baina asko ondixo, Esate dezu Donostikoa handi izango balitz bezala. Ja. Oina hundia da, hamen amaran zauanean, hori parada bazen. Eta orduan niretzako izan zen, pasada bat, arajun, elkarrezketak egin. Hoi ze urtetan izan zen? 2006 edo. Esatet mugikorrak eta ez zeuden garaiaetan lehenengoak. Zeuden, baina... Esatet aizu berandu noa zail, ez? Hori da, bai. Ez nion deitu, ordu berdei berandu, eldu nintzen. Han zegoen, tipoa. Aguantatzen, Jode, segitxuan zautu ninduan. Justo puro arpeixaken aia honitzen ara. Eta zuretzako mito bat zena, gero jarraitzen du izaten, edo erortzen dia lako leyenda batzuk, o ze pasatzen da? Zeratik, azkenean pertsona bihurtzen duzu, karnalagoa. Ez, mito bat, bai da. Ni bere... Anaiaren etxean honitzen, anaiarekin eta familian eurekin afaltzen. Eta hori ezagutzen duen jendeak horrekin flipatzen du, normala bezala. No, irribarre batekin esatezu. Apaltasun hori bapatean, eta nigan, otapik urtekin, eurekin afaltzenan, Roriren anaia, etzen Roriren anaia bakarri zen, bere roudia zen, berarekin kontzertuetara joten zuen zena, Rorik ez zuen gidatzen, berak eramaten zuen kotxea, auto bestia, bizipen guztiak bera anaiarekin egin zituen, bere ibilbide musika guztian, da nire goean berarekin hor, eraman ninduen bere Mercedes arran, gabaz, Londres pixka bat erakusten, bitartean nik grabatzen nizkion galeak egiten nizkion, un puntazo bat, netzazan, egon nintzen ez da izen bat, etorri nintzenean, nire bikotea zegoen, naino jaz, nire jende guztiari, eta gonitzen ez dakin, eta guinan, eta irribarre batekin esate dezu, así que... Izan zan, la leche. Bueno, urrengo abestia, Zalak, da, bigarren diskaren lehenengo diskaren lehenengo abestia, hola? It's Laus zeneko diskoan argitaratu nuen, eta hau ere Xabi Lasaren kantua da, eta bai, diskoa irekitzen duen kantua da bai. Arriba te mango eskura, arriba te eskuetan mendeak senditzeko, orantza hasiko dugun bidea egiteko. Bea mamua bizela,
biltzeneko animalia itxua Bidai honetan iotzen idari zaitu dana Eta zalbi urultzen garen inean azaleratzen Arroien azken artean urrune horreztean Utsi natzua zalbi urtzen eta une izaten Zimurretan meloditu Zure musu eta mezuetan esanak Gorantzau bidaia honetan mapa ditudanak Eta zalbi urtzen garen enean azaleratzen Arroien azken artean urrune horreztean Utsi datzua zalbi urtzen eta une izaten Orain bai sartuko gara sortkuntza prozesuekin beti dago galdera bat, nola sortzen dute musikariek beren struktura, beren abestiak, beren letrak, eta nondik hasi, zu nola hasten zera abesti bat sortzen? Ni hasten naiz, normalean, melodia eta harmonietatik. Gitarra hartzen dut, eta artetzen zara. Lanean jartzen zera hortan? Edo... Ez, hasten naiz jolasten. Gitarrarekin jolasten naiz, eta hortikan abesten ditudanean melodia, gustatzen bazait, gero riff bat sortzen badut, edo zatitxo bat sortzen badut, gero hor lanketa gero hasten da. Lehenengo jolas batetik beti hartu eta zertetzen den horretatik. Bale, lehenengo gitarra. Gitarra, bai. Gero, bai, akustikoan, eta aurrekoan, orain dela gutxikeu izan genuen, bai, ze sutilaren, baina zen beharrezkoa zuen musikan bateria. Oso simplea da, baina markatzen du, bateriak egin behar duena, markatu ritmoa. Geizki eramando ritmoa. Geizki eramando ritmoa. Ez, baina oso garrantzi, dauka presentzia berezi bat beti pasatzen ez zaidana. Eta zuenan, gainan da tamborrak eta dia oso politak.
Diskoan. Hori da, nahi duenak, entzun dezake, eta bukleekin, eta kateak abestia da brutala ere bai, daukalako hor looper bat, eta, bueno. Baina, bai, sorkuntza prozesuena gitarrakin hasten zerala, eta gitarra izan daiteke edo agian igual melodia bat etortzen zaitere bai, eta igual mugikorrean grabatzen dut melodia hori, edo batzutan ere gertatzen da. Musikari askok egite dute hori, ez? Bai. Zuen mugikorrektan sartuko bagina, edo behin entzun nuena, zuek mugikorra galtzen dezuenean, galtzen dezuen material guztia. Bai, hortzen, gaur egun, bai, bere garaian, nire lagun batek esaten zidan, deitzen zuela, eta grabatzen zuela erantzun gailua. Ba. Oina, jo. Gau deitze egiten hori dela 20 urteko mobidataz, Edo gehiago, bai. Bueno, ala ere, batez ere zu identifikatzen zaitut gehiago ahotsarekin, bai gitarrak eta bar presentzia daukatela, baina zure soinua. Kontatu dezagun, proiektu ezberdinetan aportatzen dezuna identifikatzekotan dela ahotsa. Eta ala ere ez da lehenengo gauza iristen dana sorkuntza horretan. Noiz iristen da, eta lehenengo melodia daukan edo lehenengo letra eta letra hori letra horri sartzen diozun melodia, edo melodia batetan sortzen duzun letra. Oraintxe inventatu, Bueno, a ver, gitarra aipatu dut, baina da gitarra eta hotxa. Ez dut bakarrikan gitarra jotzen da, ez nahi isilik. Gitarra jotzen dut eta ja berehala hasten naiz. Hortun biak batera dira. Bai. Hor ja zaude tarareatzen zerbait. Bai, bueno, akorde batzuk jotzen dut eta bururatzen zaidana hasten naiz abesten. Orduan batera doan kontua da. Azkenean da harmonia bat eukitzea da. Piano jole batek, Diana Krollek, segurazki ere lehenengo akorde bat joko du, eta gero horren gainean abesten hasiko da, edo harmonia bat eukitzear. Baina esate dizut, batzutan badago jendea igual melodia badaukana, ez? Ahotxarena, melodia bakarrik, eta horrekin nik adibidez harima beltzan ez nuen, azkenengo diskoan ja jotzen nuen gitarra konposatzeko, zuzenean ez nuen jotzen, baina atera nituen gitarrarekin kantu batzuk ja da. Baina aurretik ez nuenean jotzen, nik gitar joleari Aitorri egiten nion, Aitor, holan ibiltzen nintzen, orduan. Eta ber, ez horrez, batzutan melodia, zertzutan, Baina flipatzen hauena da, ulertu dezaket komposizio bat gitarran, eta hau da nire mirespenetik esaten dut, eta ahotsaren melodia sortzen, baina gitarrak ez du egiten, ez dago egiten, orduan, dia bi melodia. Batean sortzen zaudena. Ez da melodia bat eta gero beste bat horren gainetikan. Esaten ari zera da, zaude jotzen, eta zaude, daukazu, burua prestatuta, literalki bi melodia sortzeko batera. Melodia baino ez da, melodia da bat, eta bestea da harmonia, euskarria da. Nire... Ez, lasai, azkenian da, akorde batzuk jo, eta horren gainean sortu. Buklean sartu, eta... Bai, hori da, edo aldatzen joan, eta azkenean da, egongo balitz gitar jole bat nerekin ere, eta nik ez banu joko gitarra, hasiko balitz, nik jarraituko nioke, abestuko nuke zerbait. Improvisazio bezala. Hori da, abestuko nuke zerbait, ematen dizkidan akorden gainean. Eta gero, gustatuko zaizu edo ez, edo errepikatzen duzuna, esaten duzu hoia estrofa bat izaleike, edo... Eta batzutan bauzkazu kolaboratzaile batzuk edo laguntzaile batzuk letrak sartzeko, letrak komposatzeko, baina beste batzutan zuk egiten duzun lana da, erakartzen zaitu gehiago, edo letra bat ateatzen da fonetikagatik, edo esanaiagatik. Hau transmititu nahi duzu, eta orduan sortzen duzu poema bat, melodia edo erritmoietan sartu daitekena, edo fonetika garrantzia du. Ni normalean esanaiagatik. Bai, saiatzen naiz buruan daukadan hori, daukadan melodia idatzitako edo sortutako melodia horren baitan egokitzen, ajustatzen. Egia da, fonetikak ere baduela garrantzia, nik ez diot hainbeste ematen, baina eman beharko niok igual.
Ez dakit, diot, ze egia da, ba, igual amaiera batzuk edo gertatu daitezkela raro, segun nola amaitzen duzun. Igual, Bai, ez dakit, batez ere esaldi amaierak edo estribilloaren amaierak. Hori da, amaierak edo, ba, bueno, batzuk izan daitezke itxasgarriagoak edo itxaskorragoak, esango dugu, amaitzen baduzu era batera edo beste batera. Claro, botatzen baduzu estribilloan sekulako hitz pixka bat, supituki, esaten baduzu, ez dakit. Diot, ez dakit adibidea ematea. Pentsatzen egon, eta bai. Horrek erakartzen hau, pentsarazten dit, ingelesez entzuten ditugunean, Claro, horrek danak ongi sonatzen dute, ohituta daukagu. Dakizunean, zertaz abesten dute, antaz abesten dute, claro, baina bakarrik fonetika entzuten dezunean, jode, como suena, du. Bai. Que guai. Nik Beatlesak entzuten nituenean, nik umetatik entzun ditut Beatlesak, eta horan, She Loves You, esaten aban, ez da gizan zezate zuten, baina, eta gero, kantu hori da, pixka bat, letra atletik, ba, bueno, ondo, baina, pixka bat. Ze suerte daukagun ulertzen ez dagunak. Ez, ba, nik erora, ulerti, ez, ba, ja ikasten duzuen inglesa, ba, esatuz, honek kantuak ondikan, ez ziren, ba, Lucy in the Sky with Diamonds, ez? Zirakoak ziren, como muy oso hola. Eta ulertzen dakiena letra artean, LSD, eta, bueno. Hori da, baina, bueno, ba, hori. Bueno, eta badaukazu ari bat edo zerri abesten diozu sentimenduei edo momentu bati, sentsazioei? Danetarik. Nik idazten dudanean sentimenduak, egoera pertsonalak asko idazten ditut, baina idazten dudanean nik egia esan ez dut idazten olan ere hitzak oso interpretagarriak izaten dira normalean nire hitzak. Interpretagarriak bakoitzak berera interpretatuko dituela gehienak. Orduan ez ditut, naiz eta bizipenetatik idatzi, segurazki bakoitzak bere terrenorera emango du eta interpretatuko du era batera edo bestera. Ez du izango, jonek segizki pasatu zuen, ez da ginez. Bai, azkenean abestiak edo Uste dut, igual harrapatu dira, baina... Bai, esatea topatu daitezke bi modutako, segura gehiago daudela, baina historiak kontatzen dituzten abestiak edo pasarteak sentimenduak eta hor irekiagoa dana, interpretagarriagoa, eta... Bai, nik historiak eta ez ditut hainbeste kontatzen egizera, baina gero gustatzen zaizkiten zute hor duan, baina, bueno. Horregatik, eta hemen, pixkat podcast kanpotik trukito batzuk, normalean ez dakidanean, honea datozenak, zerren inguruan abesten duten, eskatzen diet abestien inguruko esaldi bat, zeri abesten diozun. Eta zure kasuan, momentu dia asko, momentuko gaiak, nola sentitzen zeran, nola sentitu zinen, garrantzia eman, batez ere une, eta horri buelta asko ematen dizkiozula, hor psikologia lan bat dago, bakoitza. Bai, unea, ez? Beti esaten dugu, ez? Gero eta presenteago daukagu unearen kontu hori, ez? Momentua bizitzearena. Eta, bai, nire kantuetan badago, bai, gai hori desente agertu izan da, justu, zerrenda honetan badago hori behin baino gehiotan. Baina justu, baten bada nirea, baina beste batzuk Xabi nadia. Orduan, baina, bai, unearena, ez? Igual da psikologia behar dugulako, ez da, unea bizi behar da, eta ni horrelako naiz. Igual da, justu, unea bizitzea gogorarazi behar diotalako nire buruari ere, bai, segurazki idazten dut horregatik. Edo aliteke, subkonstienteki aukeratu dezula Xabi, bera komposatzeko erakartzen zaituelako momentu edo letrak edo eskanai horiek. Xabi idazten du superrondo. Oso, no. A ber, venga, urrengo bestia, iragana beti jarraika. Vale. Hore bai, uneak eta... Bai. Hau da, Uxue Agirreren letra bada, Bergarako lagun baten.
zerua ilun da goraino, ez da entzuten urratxen oihartzuna baino. Toki zarretako xarma areagotu egiten da ordu txikien itzalean. Maleta baten bizitza saltzea, malko bakarrak barruko minguztia biltzea, posible ote da. Iragana beti jarraika gure itzalean bizi da, gure itzalanen genizpean gaztetako kumera, sekretuak etengabe loratzen dira. Zulerarik gabeko bidaia, dandaita ez denboraren bagoia joan baduana. Erraiak nora joan aradoa, trenaren kirrinka itoa eta bere gerizpeleiala. Iragana beti jarraika gure itzalean bizi da, gure itzalanen genizpean gaztetako kimera, sekretuak etengabe loratzen dira. Dida, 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 do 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 ba da do, she do do ba da boom boom. Da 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 deep boom boom da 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 ba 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 da ba we da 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 ba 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 dee da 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 ba she da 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 ba we boom boom ba ba dee da hidagana beti jarraika gure itzalea bizi da, gure itzalanen genizpean gaztetako kimera, sekretuak etengabe loratzen dira. Bueno, amaitzen guaz, gauza bat kontatu behar nizun, oain dela, eta hau da, inoiz egin ez duan bloke bat, baina kontatuko dizut. Duela gutxi, Aritzlete egin topatu nintzen, hemen Tabakaleran, eta bera hemen egon zan, egon zian kokein, eta bera publiko bezala egon zan, ze ez dago bateri jolerik hemen, eta esan nion, Jon Gurrutxa etorriko, esagutzen dut, eta esan nion, ze galdera egingo zenioke Jon Gurrutxagari. Beraz, galdera hau, berea da. Vale. Eta behartutik. Bota, Aritz, bota. Beharturik bazeunde ACDC-ren bertsio bat egitera. Nola? ACDC-ren bertsio bat egitekotan, zein izango litzateke eta zergaitik. Zein eta zergatik. Betxu, justu, Malcolm John hil zenean,
talde ezberdinak, Euskal Herriko talde ezberdinek egin zioten omenaldi bat kontzertu ezberdinekin, 3 kontzertu. Bilbo, Donosti eta Gasteiz. Eta lehen aipatu duan Gonzalo Portugalek deitu ninduen abesteko. Ordan talde ezberdin horiek bakoitzak egiten zituen bere bertsioak. Eta guk egin genuen bat, Gone Shooting izeneko kantu bat, da bala, super ondo. Ez da hain ezaguna. Animatuko zinateke horaz tartitxo bat? Aparte, ACDC oinolan, ez... Orduan eta arrazoia... Horregatik, oroitzapen hori gatik? Oso polita darako. Ez da oso ezaguna, eta da disko baten, Power Age izeneko diskoan, disko zarretakoa, Bon Scott zegoenean abeslari, eta da kantu bat oso blues asko dauka. Eta era berean daka groove handia, eta apuntau, Gone Shooting. Bai, tituluan gatik ni ez ditut goratzen kantak, beraz, bueno, ingelesezko kantak, así que entzun barko, behin, leteri galdetu niola, gaur Gorka eukidego hemen, Gorka jodiko abeslaria, eta esan dut, txin Gorka, zer galdetuko zenioke Jon Gurrutxagari. Eta, aia ba, Zera, nola sentitzen zeran, hainbeste kolaborazio eginda, eta bera nolabait nola moldatu beraien musikara edo zuk aportatzen dezun edo nola sentitzen zeran beraz. Bai, ulertzen dut. A ber, nik kolaboratu dodanean taldeekin izan da beraiek eskatu didatelako edo gonbidatu nautelako, esango dugu, ez? Gonbidatu nautelako kanturen bat egitera. Hendi kolaboratu esaten didazunean, pentsatzen dudala abestiren bat, ez? Egual diskoren baten edo. Bueno, karo, Gorka ez da bamen. Baina, bai, hendi kolaboratu hori deitzen diot. Bestelanik proiektuetan kolaboratu baino, proiektuak jotzen dudanean disko oso baten, eta kontzertuetan nagoenean, eta ja, partaide sentitzen naiz. Bai. Ez hori kolaborazioa baino gehiago da. Orduan, kolaboratzen dudanean, kolaboratu izan dut diskoetan grabatzen kanturen bat edo jaudikin egin nuen bezalaxe, beraien kantu horretan abesti bat kantatu nuen da. Orduan, suposatzen dut beraiek pentsatu dutela edo gonbidatu nautela kantu hori abestera, pentsatzen dutelako beraien kantu horretan ondo sartzen dela nire ahotsa edo nire estilua. Orduan, asko ez naiz egokitu behar. Baina bai, noski, adibidez kantu hori jaudi bluegrassa egiten duen grupo da. Orduan, estudioan hurbilek garbi zuen, ez? Nola nahi zuen melodia, deje batzuk agian nireak oso propioak direnak esaten zian, Jon hori igual ez izuin. Eta egokitzen itzen. Baina, bai, egokitu bai, baina, bai, gainean oso ondo... Gainera, ahotsa oso pertsonala da. Orduan, beti gareko zait, pixkat. Eta oso perfil ezberdineko ahotsa direla, bai, Gorkarera dala azkenean ahots printzipala, joudin, dala grabeagoa bezala, eta zurea argiagoa edo agudoagoa, eta rockeroagoa, behin esan izun bezala heavyagoa, barkatu. Eta, ja jarri nintzala, esan nion, beste bat igaldetuko jot, eta keu Agirretxeari galdetu jot. Bai, betxo ondo. Ez galdera egingo zenioke Jon Gurrutxagari. Eta hemen esplikatu beharko diazu, zergaitik bialtzen dizun galdera hori, zeratik ez dut zer ulertu. Bat, barbakoa bat egitekotan, ze material behar da eta ze ordenetan, eta esplikatu beharko diazu, zergaitik. Esplikazioa errexea da. Baina lehenengo galderia direntzengo diot. A ber, barbakoarena ze material eta ze ordenetan? Barbakoa hon bat egiteko, ze behar dezu eta... Bai, ze lehentasun aletik zer den, ez? Bueno, lehenengo... Keu? Pausuz, Dago nire kamara, keu? Esan zuen, pausu, explika. Vale. Bueno, lehenengo, erosketak egin. Erosketak egin ondoren, saltxitxak, txorixoa eta hori. Que cagarrón. Gero,
gure kasuan, bera eta nere kasuan, ikatza erabili izan dugu. Uste barbakoa guztietan erabili dela ikatza. Ez, orain azalduko izu zergatik. Ikatza, eta gero pastilla baldin badaukagu zua egiteko hobeto. Eta bestela, belarsikuak. Hartu, honek ere pinaburua ere ondo tortzen da, batzutan, sikua bombia da, pinaburua ere ondo hartzen duzua, eta gero, parrilla edo, garagardo batzu, pazientzia pixkat, eta putzin. Hori da prozesua. Zergatik bidali izu galdera? Zer egiten zenuten aldeantziz, lehenengo garagardoakin hasi eta gero pinaburua sartu. Egin ditugulako batzuk elkarrekin, barbako batzuk egin ditugu elkarrekin, orduan bururatu. Nire izena aipatuko zen nion, bitxu, poste naiz barbakoa daz gogoratzea. Eta ez esatea, besti hori egin genuenean, barbakoa, ondo. Momentu honak ero beharrezkoa. Bai. Kistonak, oso onak egin ditugu. Eta ikatza esaten izun, segun baten, bera eta nik geundela, etorrezan tipo frantxez bat, eta hasi zen egurrarekin iten, da guri begira. Eta gur, frantxeza hasi da, eta bestia egiten da. Egurrak ere, bai. Eta gero klase praktiko bat eman zigun tipoak, bai. Berarena kainero erten zen. Egurrarekin. Claro. Baina, bueno, guk oso ondo pasatzen dugu, ikatzarekin ere ondo. Baina, egin zuena egurrakin, ostra. Bai. Irakatsiko izuet. Ni txikitan mendiko kanpamendu batzutara juten ginen, ez etxe batetara, baizik eta mendira, a la selva. Eta horre egiten genuen, lehenengo papera eta triangelu bat egur txikiekin, eta bai horren inguruan ikatza jarri. Behin sua hartzen duela, ikatza juten da hartzen sua, eta gero ja sartu dezakezu erdira. Eta pipa batean. Hori tita batean egiten. Mendira jun behar dezu, a la selva. Bueno, azken aurrekoa bestiarekin sartuko gara, eta gero jun pentsatzen, zerati zuek egin barko dezue galdera. Hau da, sarrera batzuk eman zaizkizue, atea barko dituzue, abisatzen dut orain, por si acaso, zerati gero txuri jenditzen zerate, eta orduan, zozketatuko ditugu bidiska. Baina ez dia doain, eta tokatzen zaionari egin beharko dio galdera bat. Bale? Así que jun pentsatzen. Eta aurrengoa bestia txiki handi. Bai, txiki handi, bai. Zure soinuak hitzak dira, bihurtu keinuak lastanak esaldiz, apaindu txikia handida zure ahotan, iunargi bihurtu instantean zure negarra, gure mina herria bizitzaren sugarra, etorri urmeldu zatoz nigana. Itxitzazu begi handi hoiek, laztana kolorezko lekuetarangi, bidaia txikia handi da zure ahotan, iunargi bihurtu instantean zure negara, gure mina herria bizitzaren sugarra, etorri urmeldu zatoz nigana. Da-da-dum-du, da-da-dum, da-da-dum-du, da-da-dee-da-do, da-da. Da-da-dum-du, da-da-do, dee-da-dee-dum-dum, da-da-dum-du, da-da-dee-doo, da-da-dum, da-da-dum.
ia handira zure ahotan, ilun argi bihurtu zen instantean zure negarra, gure mina irria bizitzaren sugarra, etorri urbeldu zatoz nigana. Etorri urbeldu zatoz nigana. Etorri urbeldu zatoz nigana. Antxe tokatzen da, vale. Bueno, esan dakoa, ja jendea hasi da nerviosa gartzen. Bueno, lasai, kamera ona dago apuntatzen. Hori da, ez daizu ikusten. Berai, bai, urrutitik, baina... Ostra, 56. Kuadriakoa da. Bai, balio du. Eta batez ere nervioso jartzen mazaituzte. Boa, asko zobe. Izena? Ander. Apander. Eta, bueno, jonentzako izena, ez dakit laguna dan, ezaguna? Ba, horrela txikitatik ezagutzen gara. Osea, que Elgoi Bartarrani bezala. Kuadriakoa. Zer galdetuko zenioke? Ba, haberse sentitu zuen Elgoibar taldearekin jo zuenean Elgoibarko jaietan. Aberaz betzen duan, zu Elgoibarren jotzen zenun? Ez. Baina nire esan duenean lagun jebi asko ditut, eta esan duenean hemen batzu daude, ba, tak. Jebi horietako aberra. Esplikatzea zer dan Elgoibar. Bueno, Elgoibar da, holan, berak esan dagoen bezala, horrin genuen kontzertu bat egin genuen jaietan, Elgoibarren, eta egin genituen Iron Maidenen bersioak. Eta orduan, ni nota altuetara eta heltzen naizenez eta hori, esan ziren, abestuko itxoso bestia, eta ni prest. Eta orduen, eta egin genituen hori. Iron Maidenen abestia jo genituen jaietan, txosnetan, eta ondo. Hori, Bruce Dickinsonenak egiten, alde batetik bestea borrika, eta hola. Horrek bai ensaioak eta zauzkan. Nola? Ensaioak eta. Bai. Eta hori bakarrik kontzertu bakarrak. Bai, ingenun bat urte batian, da gero handikan 5 urtera, edo 3, edo beste bat ingenuen. Elgoibar, Elgoibar, Bai. Motza nahi baina. Izenarena. Hori, ona. Bueno, beste bat. A ver. Amaika. Sí. Bai, Osa, gehiago itxuta. Aizu, hemen dade... Gartu, baina. Batzuk ona askotan etortzen dianean, zorte daukate. Izena? Xavier. Apa, Xavier. Eta ze hon zinean, keurekin? Irazokekin. Bueno, berantzako galdera? Bai, nora ikuste duzu Euskal Herriko estena? Bluesan eta gazte jendiak, ia badon jarraipen bat, o... Bluesan diozu, eta bestela? Bluesaren... Euskal Herrian, bai, Euskal Herri mailan. Bueno, gazteak... batzu badaude, egia esan, nik uste dut beti izan garela gutxi, ez? Baina egon badaude, bere garaian ere, justu xarra eta etorri direla ere, plantxin bat zegoen talde bat Crazy Wheels, izenekoa, Crazy Wheels, ez da, izena, ez? Bai. Ina eta hauek, hori da, bai, izenekin batzutan liatzen naiz. Eta gero zuaizatitxuak, eta hor plantxinguruan egon da, ez? Hauek, kontzertu asko egiten zituzten tabernan, Gaztelupen ere bai, blues kontzertuak eta hartan, badago zaletasuna, eta egon dira talde batzuk. Gero bai badaude batzuk... Star Blues, ere dago... Nola itxi duten taberna? Altxerriko kontzertu askotan, hor zeuden...
Orain ez zaizkit izenak ateako. Baina bai bertaran bluesa eta ohikoa zela bertan entzutea. Pena bat da, Altxerri bezalako taberna bat ez duela jarraikortasun bat, eta hemendik ere bai goraintziak. Ze, bueno, nien dintzen jarraitzaile sutsuetako bat, baina joder, hor estena bat izatea, zati izan hori, Altxerriko estena beltza eta, bueno, jolako erritmoekin eta bar, hori galtzea. Pena horrelako aretoak eta iztea, eta bai. Arira pixka bat galderari erantzunez, badaude taliak, ez? Donostin bertan ere, Noa Goldam eta Hell Drinkers, o ez? Bai, Hell Drinkers. Hori da, ez da, Noa eta... Gero Gonzalo Bera ere badago Bilbon, hauek inglesez abesten dute, ez? Baina, bueno, ala ere, hor daude bluesa egiten, eta gero Star Blues, hauek, uste dut, beha saingoak edo ordizikoak direla, Goierri ingurukoa dira, eta badaude talde batzuk, bueno, badago. Nik uste dut inoiz ez dela egon hor pilo bat talde, Euskal Herrian nola estilo hori egiten. Orduan, bai, ondikan badaude, eta jarrai izatela. Goten eta, bai. Zuri, eskerrik asko tortziaren da, galdera gatik. Mira. Bueno, amaitzen guaz, abesti batekin bukatuko dugu, baina bai, amaitu aurretik, demagun hau ikusten da biena ezaituela ezagutzen, eta non entzun dezake zure musika, non jarraitu zure sareak, eta interneten da. Bueno, gaur egun artista gehienok ditu kantuak Spotifyn, eta bueno, hor badaude kantuak. Nire kantuak hor badaude, ala ere, Bandcamp horri ere badaukat, eta bertan diskoak ere erosi egin ditzakete ere, jeisteko MP3an edo WAV formatuan ere, eta entzuteko hor, nahi esan internetez, badaukabe aukera. Eta gero, emanaldietara etortzen badia, ondo, primeran. Niz dut galtzen aukera esateko Bandcamp, Spotifyen ez bezala, zu atsegin duzu musikari horri ordaintzeko aukera ematen dizula. Spotifyn entzute duzu, baina ez aio ezer iritsiko, eta aldiz, gustatzen bari mazu, kasu hontan, Jon Gurrutxaga, erosi itzazkezu bere diskak, eta portzentai bat, 60 alako zerbait, musikariari dijoa. Erdiaino, da. Gure bezalako estena txiki batean, beharrezko plataforma bat, horregatik nina... Nik ere nahiago dute Bandcampera jotzen badu jendeak, eta gainera da plataforma bat guretzako da webgune bat izango balitz bezala. Ez du publizitaterik, eta da oso garbia, hor dituzu zure diskoak jarrita, eskegita, bere portadarekin, letrak, oso ongi dago, eta jende asko ez du ezagutzen, orduan aukeran erabili hori. Baina, bueno, ulertzen dut ere bai, askotan erosoagoa dela beste plataforma batzuk erabiltzea, baina guretzako hori interesgarriagoa da, hori dudari gabe. Hala ere, bueno, ekarri dituzu liburu batzu, diska batzu, kamisetak, ez da aukera duzu hemen zuzenean erosteko, eta... Bai, hori da, diskoa viniloa da, xarrakin eta gaztelupenekin argitaratuta, eta hori, naiz eta gira diskoa zeuki, barruan CD txiki badauka ere bai, lau abestirekin, viniloak berak 2 abesti ditu, bere garaian bezala, singelak argitaratzen ziren bezala xe, Beatlesak eta horrela argitaratzen zuten, da formatu oso polita da. Orduan, naiz eta ez euki viniloa, bertan badago CD entzuteko barruan, eta kamisetak ere hori dituzue, liburua ere, eman dizuetan txaparen ostean, interesgarri bitzen zaizue, hor dago, sakontzeko, eta hoxe. Eta gure sareak. Bueno, gu webgune bat dugu, marrumakulturalak.eus, bertan dauzkazue sare guztiak, baina bai eskatu jatela markartzeko gu Telegram talde bat ere badukagula, eta ezagutzen ez zuena dentzako, Instagram eta Facebooka eta daude, eta bertan jartzen ditugu, urrengo kontzertua eta zein izango den, baina askotan zure Instagrama eta txikia denean, oso azkar dijoa berantz. Beraz, gomendatzen dizuegu Telegramen, sartzea Marruma Kulturalak eta atxikitzea, zeren bertan
agenda bezala erabiltzen dugu. Orduan ez ditugu igotzen urrengo 5 ekimena, baizik eta bakarrik urrengoa. Eta orduan, noizean behin sartu eta ikusten, mira, kontzertu hau dator. Eta gogoa, barin baukazu honea datortzeko, ateak zabali daude. Besterik gabe, eskerrik asko lehenengo, eta hemen txalo zaparra behar dut. Txusta izan dugulako soinu teknikari bezala. Askotan ez dugu esaten, baina nor kartelaren atzean Miguelin dago laguntzaile lanetan. Tabernan Agus, bai, haizu beharrezkoa diala gure gaseosak eta bar. Eta nola ez, publiko honi, berotasuna ematen duelako, txaloako sondo ematen dituzelako, haupak hortxe horiek. Eskerrik asko dena. Bueno, animakoki naiz, gaur elkarrizketa egin duena eta bihar bideoak editatu beharko dituena, baina nola ez, eskerrik asko, ona etortzagatik, 3 urte eta erdi pasa dira, baina gozagarria. Ai, aztu ditzait, mendik aurrera zer? Noizko beste diska noizko, ze? Bai, justu lehen emanaldiaren aurretik komentatzen ibili gara, ni naiz gauza grabatzekoa eta gero batzutan forma ematea edo azken ikutuak ematea falta izaten zait askotan eta baituta hainbat kantu argitaratu gabe batzuk forma emanda, batzuk letrarekin eta guzti, eta hor nago pixka batia kopuru pixkatan diagoa egiten dudan, osatzen dudan, eta bastak noiz garatuko duda, baina laster espero, eta astea pixka bat martxa horretan, maketakei, lehenengo maketakei behar dira, eta gero estudioan sartu, eta laster espero, ez dakit naiz, baina irrikitango de, noizko abestioiek. Besterik gabe eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta azkeneko abestiarekin jungo gera, distantzia bidea zu eta ni. Hori, eskerrik asko da honi etortzegatik, eta zuei ere bai, Marruma, olako ekitaliak eta olako ekintzak egitearren eskerrik asko eskertzen da gonbidapena eta oso gustura naiz, espero dut zuek ere bai, eta ikusiko gara hortiziar. Pauso laburrean oinetako huts bat erabakiak baino ez zurua bestela zer uneak bizi asmoz lerratutan bizitzerik nahi atxedean luzez beteta dakart oroimena begietan labainka duakit naizena uneak bizi asmoz lerratutan bizitzerik nahiz Elzina kantatzeko hitz baten atzetik aztu denantzi bildakaina ezer galdu merezi aztu denantzi distantzia bidea zuetan ni leiotik bota ditut gure apiriak leiotik bera bota
ustezko ametxiak Unea zintitzeko lerratuta bizitzerik nahi Ezina kantatzeko hitz baten atzetik haztu dena Denantzi bidakaina Zergan emergency haztu dena Denantzi distantzia bidea zuetan But on the board, the people, bum, Suetani Shitty bubble I'm gonna birthday day, yeah. I'm gonna boom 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 down, better deep boom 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 boom. Shabba baba bread, do da ba beat it, salad and beef, mama mo, do dab do do ya, Josh. Oh, mama. Eskerrik asko. Eskerrik asko.